Egunon Joseba, ongi etorria Eroskalera Bilbon, hemen daukagu geure Biribil Bros denda txikia, eta orain ikusiko dituzu geuk egiten eta saltzen ditugun gaztak. Bueno, ikusten duzuen bezala, hemen daukagu geure produktuak, gazta berezi asko, frantsesak, italiarrak, espainiarrak, txerrikiak ere bai, baina zalantzarik gabe produktu berezienak geuk egiten ditugun mozzarella eta burratak dira. Bilbon bertan egindak. Biribileko lantegien gaude, obradorean, hemen egiten ditugu gure mozzarellak eta gure burratak, eta gaur hasiko gea saltzen pixkat nola egiten dugun mozzarella dara guztian basea. Italianoz ez den dena, pasta filata, da teknologia bat gazta egiteko, eta orain ikusiko dugu, azten geha lehen gaia esnea da noski, baina prozesua nahiko luzea denez, gaur azten geha direktamente mamiakin, da, kuajada. Lehenengo egiten duguna da txikitu, eta orain nabil txikitzen, ze txikitzeak ematen du gero askoz errezago hilatzea, ze berdintsuago hartzen du beroa eta ura. Ze hori da, azkenean, mozzarellan berezitasuna da, ura hartzen dula. Gazta prentsatuak edibia zala, ura kentzen zaio, ze iraundu egin behar du, guretzako freskoa da, eta nahi duguna honi tekstura eta zaporea hobetzeko ura hartzea. Eta horretarako pH egoki baten egon behar da. Eta orain ingo duguna da, lehenengo ur beroa botako diogu, ikusteko nola aldatzen dan eta nola hasten dan eraldatzen. Ni izatez fizikaria naiz, fizika ikasi nituen eta industrian egiten lan azkeneko 20 urtetan. Baina, bueno, biziari beste bide bat eman nahi nion eta gaztan inguruan beti ukidet irrika ikaragarria. Gero, lagunak eta sozioak konbentzitu nituen, beraiek zukaten restaurantea italianoa, orduan horraz eginean pixkat bueltak ematen eta argita garbi heldu ginen mozzarella eta burratara. Hemen ikusten dezutena da, ikusten dezuten nola aldatzen dan urberoakin eskuan eukidegun mami hori eta bihurtzen da mozzarella. Eta bihurtzen da elastikoa eta egin zainke halako sabanak eta horrek esan nahi dizu ondo dagola aziditatez. Hau ja gazta. Eta hau gero forma ematen zaio, moztu, urotzean eta mozzarella da. Hau da mozzarella ja. Gatza bota bar zaio eta mozzarella da. Eta hau bebai gero erabiliko dugu burratak egiteko. Ze hau da burratak ez dakitak izuten, baina burratak dira mozzarella bolak estratzatelaz betea. Estratzatela da krema gantz handiko krema baten eta mozzarellen arteko nasketa. Eta egiten da gauza bat deitzen dena estratzare, eta hortik datoritza, eta orain ikusiko dugu zer da estratzare. Daukagu pasta hilatu hau, eta hasten dugu zatitxo bat hartzuko dago, bale? Hartzen dugu zatitxo bat, ikusteko zuek zer dan estratzare. Eta ikusiko dezute, nola di joan, lusatzen. Eta hemendik aterako ditugu ariak. Eta hori da estratzare. Eta ariak dira, ariak. Kutsa honetan daukagu aurretik eginiko estratzatela, eta botatzen nahi naiz ari pixkatxo batzuk gehiago, ikusteko zuek. Eta estratzatela hau da, burratan barruko aldea, rellenoa, eta egiten dugu pasta bat, nata eta krema eta mozzarelakin, eta usten dugu 24 ordu frigideran, gatzakin, biguntzeko eta pasta homogeneo bat egiteko. Lehenengo azala egiten dugu, eta azala egiteko hartzen dugu mozzarella zati bat, eskuan sartu, estratzatela hartu, eta egiten duguna da itxi. Eta itxi, eta gero moztu. Eta hemen daukagu gure burrata txikitsua. Egina hola egongo zen. Bueno, Joseba eta konpainia, azkeneko agurra Biribil Brosetik, eta hemen erakutsiko dizkizugu gure produktuak, mozzarella eta burratak bi tamainakoak, 150 eta 250 gramokoak. Eta, bueno, bakizu tres, gauzak probatu inbardia, eta gure burrata pixkatxo bat, zuentzako, eta honegin,